Grafiko honetan nomina egitura nagusia ikus daiteke. Ohiko baldintzetan soldata kalkulatzeko datuak hitzarmen kolektibotik atera behar ditugu, edota lan kontratutik. Datu hauek langilearen sortzapenak osatzen dituzte. Zenbateko horri bi kopuru kendu behar zaizkio. Bata ogasunarentzat, pertsona fisikoen errentaren gaineko zerga da, eta bestea gizarte segurantzarentzat, kotizazioa da. Enpresak langilearen sortzapenei pertsona fisikoen zerga eta gizarte segurantzaren ekarpenak kendu dizkie, eta langileari gainontzekoa ematen dio, jasotzekoa. Prozesu hau hilero egin behar da. Enpresak ere langileari hartutako gizarte segurantzako zenbatekoarekin hilero egin behar du beste prozesu bat. TC2 eta TC1 buletinen bidez, WinSuite aplikazio informatika bidez, zenbateko hori gizarte segurantzako diruzaintzan sartzeko. Gainera, enpresaz bada handia, 3 hilero eman behar dio ogasunari PFS kopurua 110 inprimakian. Urtero, 180 inprimakia egin behar du langile guztiak erlazionatzen. 10 inprimakia eman behar dio langile guztioi, eta haiek 100 inprimakia egin behar dute zergaren zikloa osatzeko.